Gaurkoan Euskal Herria Bilduko taldekoek egin nahi dugu balorazio bat egoera ekonomikari buruz eta bereziki enplegu edo hobe esan da enplegu ezari buruz. Zenolako egoera dagoen langabezian eta zenolako balorazio egiten dugun eta balorazio horren ondorioz egin ditugun proposamen zehatzak. Azkenengo egunetan ikusi izan dugu nola alde batetik aburtu sailburuak berak adierazi duen lanbidek ez duela bere funtzioa betetzen batetik, eta bestetik aste honetan bertan ikusten dugu nola lanbideko zuzendariak aipatzen duen 50.000 langabetuk ez dutela lortuko lan mundua sartzea edo zailtasun handiak izango dituztela lanera bueltatzeko, lanean hasteko. Eta horren aurrean egiten zaigun balantzea da, hau da dagoena eta ez dago besterik. Areago, horretaz hitz egiteko etorriko da sailburua astelehenean, baina ez du aukerarik emango ez zuzenketari sartzeko, ez ebazpenek egiteko, eta gainera jakin badakigu ekarriko duen plan horrek ez duela sindikatuen eta eragileen oniritzia. Beraz, batetik ez da kontuan hartzen gizartetik etorri daiteken proposamena, eta bestetik egoeraren berri ematen da, baina maldizio bat edo madarikazio bat balitz bezala. Hau da dagoena eta ez du bueltarik. Eta horrela segituko du. Zer gertatzen da? Honezkero langabezia hitz egitea dela pobrezia hitz egitea. Askotan zenbaki hutsetan gelditzen gara eta jakin badakigu langabeziaren indizea 18%koa dela. Jakin badakigu Urkullu lehendakari dagoenetik 11.000 langabetu gehiago dagoela. Jakin badakigu langabetuen erdiek ez dutela diru laguntzari jasotzen. Eta badakigu ere 50.000 etxetan ez dela soldata bakarra sartzen. Baina datu horiek atzean duten errealitatea da pobrezia areagotu egiten ari dela. Eta erkidego hau dela gainera estatuan eta ia Europan lan suntziketa azelerazio handiena edo garapen handiena daukana. Langabezi datuak eta pobreziaren datuak dira benetan larriak eta premiazko erantzuna eskatzen dute. Eta hori da guk proposatu nahi duguna. Batetik neurri zehatzak proposatu nahi ditugu eta orain aipatuko dugu ze arlotan eta ze nolako adibideak, eta bestetik honi guztiari aurre egiteko proposatu nahi dugu ona ere ekartzea soluzioren iniziatiba. Eta horregatik aipatuko dugu, eskatuko dugu monografiko bat enpleguari buruz. Ze nolako neurriak proposatzen ditugun? 9 arlotan uste dugu badagoela erantzuna ematea egoera larri honi. Eta horretarako erantzun globala egin behar dela, erantzun estrategiko bat egin behar dela, eta mai gainean ipini neurri zehatzak, konkretuak, arloz arlo. Arloak dira bereziki tokiko garapenean badago zeregina, eta guk horren neurri hoiek, neurri zehatz hoiek, bildu ditugu dokumento honetan, eta zehaztasunez aipatzen dugu zen nolako neurriak eta zen nolako irtenbideak eman dakizkiokeen arazo hauei, eta esaten dudan moduan arloak dira tokiko garapena, elikadura burujabetzan, industria eta berrikuntzan, merkataritzan, zerbitzu publikoetan, politika sozialetan, lan harremanetan, politika fiskalian eta finantza sisteman. Adibidez, zer da proposatzen duguna? Uste dugu badala ordua eutzi ahal izateko gutxieneko soldataren gaiari. Esaten dugun bezala
ari gara ez bakarri langabetuen egoeraz, baizik eta diru laguntzarik ez jasotzen ez duten langabetuen egoeraz. Beraz, batetik, soldataren egoeraz hitz egin behar da diru sarrera bermatzeko errentaz, eta behin eta berriz esango dugu eta berriro esango dugu beharrezkoa dela bueltatzea aurreko egoeretara, aurreko baldintzetara, gero eta gehiago estutu dira baldintzak diru sarrera bermatzeko errenta jasotzeko, eta atzera egin beharrekoa da aurreko egoeretara, eta gero administrazio publikoan lana sortzeko neurri zehatzak hartu behar dira. Batetik, lan orduak murriztu behar dira, 35 orduko lanaldia berrartu behar da, eta bestetik ordezkapenak berrezarri behar dira, hain zuzen ere atzera egiteko gaizki hartutako neurri batzuen aurrean. Beraz, honetaz guztietaz hitz egiteko proposatuko dugu eta egingo dugu eskaera bat, monografiko eskaera enpleguaz. Eta hauxe da gaur iragarri nahi genuena hemen.